herrietan egiten ari dan lana, lana handia da. Lentxe komentatzen zidan norak ja osatua dela datorren legealdira begira lantaldea, zerrenda osoa, programak, hori da, herri-zerri egin beharrekoa. Eta antzeko zerbait egiten ari gera gu ere Gipuzkoa mailan. Azken batean Gipuzkoa herri handiago bat bezala da. Gipuzkoako 80-89 herri txiki hoiek osatutako herri handiago bat, 7.000 pertsona bizira Gipuzkoan, eta gure helburua da pertsona guzti hoientzako alik eta programarik egokiena, ekiporik egokiena eta lanik egokiena osatzea. Batetik programa egiteko garaian, bai hemen Bilabonan da bai beste lekuetan ere, guk programak ez ditugu egiten 3-4 adituen artean eta beraiek egiten dutena bulego itxi batean, ez, saiatzen gera gauzak askoz era zabalagoan egitea, askoz irekiagoan egitea. Gipuzkoako programarako 500 piko pertsona bildu gera bilera desberdinetan. Osatu dan programa ia 60 horriko liburuxka bada, pazientziz hartu eta irakurri nahi badezue, oso aberatsa eta sakona da, baina denbora behar da. Baina badira 3-4 zutabe azpimarratu beharrekoak direnak. Bata da Gipuzkoarren ongizatea defendatzen dugu, pertsonena. Lehentasuna herritarrak dutela, eta herritarrek minimoki bizitzeko baldintza duin batzuk behar dituztela. Bigarrena horrekin zerikusia dauka eta da enpleguarena, komentatu dut 47.000 pertsona daude momentu honetan lanik gabe, asko dira, Gipuzkoan 12% da gutxi gora bera. Albora begiratzen badugu, okerrago daude, baina besteak okerrago joteak ez du izan behar inondik inora guretzat lasaigarri. Horregatik, baliabideak lortu behar dira, baina baliabideak lortu behar dira gehien dutenak gehiago emanez, eta batez ere, enpresek irabaziak dituzten. Enpresek irabazte ez dutenak, aleratan daudenak ez du, ez zer ordaintzen. Irabazietatik, zati haundiago bat ordaindu behar du. Zertarako, denon ongizatea bermatu ahal izateko. Eta laugarren zutabea, nolabait euskerarena da. Bilabona herri euskaldura da nagusiki, Tolosaldea ere ala da, baina euskeraren erabilera ez da behar adinakoa. Euskal hiztunak Bilabonan, ez dakit, baina ausartuko nintzake 80 edo 70 edo, baina erditik bastante gora izango dira, eta aldiz erabilera ez da urrundik ere hortara hurbilduko. Eta hori da bultzatu behar dugun zerbait.